Elkartasuna ez da delitua. Poliziaren gehiagikeria arrazista gehiagorik ez Bilbon. Bilboko 3 zenbakiko epaitegiaren aurrean elkartu gara gaur Ainararen aurkako epaiketa izango delako. 2023ko abuztuaren 9an, kale nagusian poliziak kale salmenta egiten ari zen gazte baten aurkako tratu txar bortitza eragozten saiatu zen emakumea. Poliziak egindako akusazioa partikularrak 3 urte eta 3 hilabeteko kartzela zigorra eta 3.000 eurotik gorazko kalte ordaina eskatzen du. Atentatu eta lesio delituengatik. Manteroen aurkako polizia abusu arrazistak gero eta ugariagoak dira. Eta gero eta ohikoagoak eta neurrigabekoak dira Bilbon. Hau ez da gertaera isolatu bat. Epaiketa honek ez luke Ainararen aurkako izan behar. Gobernu taldearen eta Bilboko udaltzaingoaren ardunadunen aurka izan beharko luke. Hiri honetako bizilagunak garen heinean poliziaren esku hartze horien basakeria eta indarkeria salatzen dugu. Eskatzen dugu behingoz neurriak har ditzatela. Aski da Manteroen aurkako jazarpenekin. Gure elkartasun osoa Ainararentzat. Denok izan beharko ginateke Ainara. Gure elkartasun osoa Manteroekin. Manteroa izatea ez da delitua. Poliziaren gehiagikerien eta egiturazko arrazakeriaren aurrean elkartasunez antolatuko gara. Ez da